Ez nuen espero, baina mesire ba nuen epizkate. Bai. Hombre, nik ipatzen zuten rato txarrak eta honak ebai. Bai. Txarrak eazko. Bai, ez da gure amak ezaten zian. Arrura jumeinu, arraia zaltzea. Bai. Orduan eramaten zian bainero burunizko bezala zea. Bai. Eta hartzen zuen gaixo erzinka eta ni aldamenetika, bereke. Da. Gero zaten zian. Bueno, Margaritak hasitxun da, antxure baino gehiago. Mendeka horre, Margaritak inibiltzen den antxua da. Zaten joan ordua. Margarita zekuzi daka, itxasuek, gure amak eta guri ala zaten giztuman. Zaten ziren ere amak. Eta zaten joan, da ze iruditzen zazu. Zoz izango dala eta bai, oan txitxarro eta berdela zabilein, baina gio antxutorkoen. Esperantza horreki, bizigin, goze askoretaz eta kore daigu. Porque el año 40 andaba que su zertza, posgerra kozea, eta baina oan hobeto bizigia. Hobeto, nahi mintzat hobeto gondikan, urte bat zepaz gertzen. Nik eukunitun amaiko bat urte, amakin arruera junitzen. Eta geho hazegin nintzen, ba, arri guabi bihar ginen ezkontzeko, diruk ez inork, eta ezaten zion hazei amai, antxo saltzen hazi behar den. Noa, iguan dik, antxo saltzen. Neira bialtzen zion, Donostetik, arraia trenez. Guk hartzen ginen buruan, antxua, antxua, marruaka, jote ginen da, saldute ginen. Saltzen. Baina, geta jan, getaiko mainela dana joten zion Donostira. Ah, bai, eh? Bai, dana. Antzaltzea. Antzaltzea. Trio, ba, guk handik ekarri bia, eiten ginen hanko, kompradore bat izan, haitu, nahi duke bat, bueno, segi, estazio bat hartu. Garbiatzen zion faturatuta, antxu hartuta bai. Kale. Bazian benta, baina zalek ez zaten da. Beti kapukua, hobia, eta egin Donosti jara ikuten zian, emengo mainalak zaltzea diru gehiagoiteko. Zauzarrak ez zian, antxu zalia. Bai. Antxua nazko zaltzen zen. Antxu. Generu garestitu eta gu zea merke mate. Bai. Bai, mainala beti izan dira pixka zea. Nio? Zein bihartu. Ni biltzen nintzen gero neskanetare bai. Ah, bai, eh? Da. Bilak, biltzen. Lehorreko mutil bat hartziao, pobreza irutzen. Ah, bai? Bai, obrerua eta... Oi, ez dakit barrarua, guk bihar ginen mainela. Ah. Mainela. Tiratu iten mainela hori. Eta, mainela eta... Hortu narraita arte. Erdi pelota ja. Ah, bai. Le gustatzen zari joan pelotan da, joli. Ni sortzi zemela bak. Arraia saltzen da. Bai, bi alaba zarrak pixka kastigetuk esan txot. Abai. Bai, baina ondo, ondo. Hemen zautzen zan benta, bai. Benta zeuri izan, konfraiko bai. Zeuri. Eta han itzen zuen, benta neotan zienian esaten zuen, on, makinakin da, baina orduan, it, pesetetan, bai. Pesetetan esaten zuen. Kozatea, egun peseta, bai. Na, 99, 98, horrela joten zan benta. Bai. Eta hartan jarretea gabeze. Geo jarrezean aparatu horiek eta nik bialtzen ditu Madrira, Alicantea, Bilbaora, horrela, ah, bai, esportu zean, kamionak, Abai, ah, bai, Na, geho, maten zion notizi tristeak, bialdu guk arraia konfientzan, da geho patu zin. Horrelako asko, horrelako bai. Asko pasat. Gura mazi izan, arraia hartzen kanpoko. Abai, ah, Eta geho, ba, niz egiten nio, are. Aha. Bai. Arke, sortzi zemela bazitu, baina, Inorret zuen nahi, eta nire atrebita zen beti. Bai. Horrea. Oine, oan da behin, zeak, Jesus, peskadeiak eta ona, ona. Eno gehiago igual, Bai? Bai, pantxua eta beste zea, arrezakarra gehiago, arrezakarra naztuan. Arraia dana naztua dela, eta antxua, sardina, pantxua, erkezke, dotzeia, bai. Izenaren jarta, zaken geteko mainalak, arrei luxe batxuei, bai. Oso guxu eura. Eta donzeia egei eta horrela zen biltzen.